Lehenengo, adizkidetza zer dan, ze uste dute herri guztiok ez daukagula horretaz ideia argirik. Eh? Adizkidetza edo beste gauzagaz eh, naztauten da eta zer dan ondo jakitea, beharrezko da, gero adizkidetzaren alde lan egiteko. Eh? Oitean, bigarren, adizkidetzaren e, nortasuna, ez da bakarrik ba, giza gauza bat. E, Jesusen Evangelioan adizkidetza sakon, bezakon sartzen jaku, eta batezbe parkamenean eta Jesus eh, horretan e, ba, ez, ez, da, ez da gel, bak, ez da bakarrik gelditzen da, ez dago munduan erlegiorik e, barkabera Jesusek eskatu dauen antzera eta ezikitu dauen antzera ezigitu dauenik. Eta gero, adizkidetzarako eziketa bat behar da. Norberez norberes ez gara ba, adizkideak. Eh? Adizkide izateko ikasi egin behar du adizkidetza hori. Eta ikaste horretan oso garrantzitsua dira, emon lehik aholku batzuek, eta egin daik ezan ba, ekintza batzuek. Horretaz, zehoz ere esateko, aktitze bat dekot behintzat, hausia da nire